Peio Etxeberria intzart hemen dugu eta berago onbidatu genuen, hain zuzen, ba, iparraldeko abertzaletasuna gaur egun zertan den, ez? Badakigu iparraldeko abertzaletasuna eta iparraldeko politika, bueno, ba, mugimendu historikoetan sartua dagoela, eta, bueno, oraintxu onartu da niri elkargoaren bidetik, ez da? Urte askotako borroka eta formulazio diferenteak eta gero, ba, historian lehen aldiz, egitura ofizial bat edo erdietxiko du iparraldeak, ez da? Bueno, Peio Etxeberria intzart, historialaria da, eta historialari gisa hainbat liburu argitaratua ditu. Gaur egun elkar argitaletxean egiten du lan, editore lanetan, eta, bueno, bere militantzia politikoa ere izan du, eta badu, eta, bueno, urte luzetako militantea izan da, ba, erakunde eta leku diferentetan. Eta, bueno, ba, berak hitz egingo dugu, ba, iparraldeko abertzaletasuna gaur egun zertan den eta nora iritsi den. Bai, egun onden eri, mil esker Lorea, zure aurkezpen horrengatik, mil esker antolatzailea ere nigo mitaturik, mil esker iparraldea esan zirik, beraz. Eta, orduan, heldu natzaizue olako gai batekin, gai nahiko delikatua, iparraldeko abertzaleak gaur, delikatua niretzat eta Loreak erran duen bezala, eta iparraldean ainitzetan nola gertatzen da, jendeak hainbat kasketa ezberdin ditu, eta nik kasketa batzu ezberdinak ere baditut. Historialaria naiz bai, baina baita ere militante politikoa naiz ere. Eta badakizue beti zaila dela bien arteko nahasketa kudeatzea, edo nahasketarik elitzatekela behar justuki. Orduan, bon, galetzen dizuet konduan hartzea olako itzali bat ezin dela inundik ere objektiboa izan, ez niz hemen historialari gisa baizik eta ni neu gisa, diskurtso nahiko pertsonala izanen da, ez akademikoa, eta galetzen dizuet barkatzea, ez bada ere, arras historialari batek eman beharko lukeen diskurtso, nola ezanen dut, objektiboa, objektibitaterik ez da gisa guziz historian. Bigarrenik, babestuko du nire burua ere, iparraldeko izlari bakarra naiz ikastaro horretan, eta iparralde asko badira iparraldean, eta jende guztiak iparraldean badu bere ikuspegia iparralde abertzaletasunari buruz. Orduan nire ikuspegia nirea da besterik ez, eta ezin dut ere, ez dut zilegitasuniz, hainbat jenderen izenean mintzatzeko. Orduan, nire itzaldia lau ataletan egituratuko da, eta aski simple egin nahi izan dut nire aurkezpen tipi hori, gisa guziz teknikari biziki traketsa nahi, zorgan. Iparraldeko abertzaleak, nun dira, testu inguruak baitu bere garantzia, ikusiko duzuen bezala, nor dira, janai baitu nondik heldu diren eta gaur egun nor diren, nora doazen, janai baitu zointzu diren gaur egungo erronka politiko nagusiak ezan ezaki Ipar Euskal Herrian, eta nola doaz, ezan nahi baitu, nolako militantzia mota baden abertzaletasun munduan Ipar Euskal Herrian. Orduan, hasiko gira, beti alako argazki pixkat provokatzaileak ezagin nahi izan ditut, baina batzutan karikaturen bitartez ere gauzak obekio ulertzen aldira. Nun dira abertzaleak? Gauza jakina da bereziki zuentzat, egoaldea, aspalditik ezagutzen duela abertzaletasun sendimendu bat, nazio sendimendu azkar bat, eta Estatu Espainiaren izaerak lagundu du hortan. Lagundu du, zeren eta justuki Espainiako zentralismoak ez baitu sekulan ongi erreusitu historian, Espainiak Estatua, Espainiak Monarkia ahula izan da azken mende hauetan, eta gainera iraultza industrialetik unat ere, periferiek dute beren garapena seurtatu, eta ez diote gauzan dirik zor izan Madrileri beren etorkizunari begira. Aderantziz, haiek izan dira beren garapen propioaren jabe, eta historia biziki konfliktiboa ukan dute, hemengo Euskaldunek, Madrilekiko. Orduan, horrek sortu eta elikatu du, nazio ikuspegi zahar bat, nazio sendimendu zahar azkar bat hemen ego Euskal Herrian. Ipar Euskal Herrian justuki kontrakoa da. Ipar aldea beti lujalde txikia izan da, lujalde rurala, hiri handirik gabe, nahiko pobrea, luzaz, eta aspalditik estatu frantsesa izan zedin
erreinu frantsesa monarkia zelarik edo errepublika frantsesa oso zentralizatua izan da, beti azkarra, eta beti Ipar Euskal Herriak zor izan dio Pariseri bere garapen soziala, bere garapen ekonomikoak, bere onura guziak. Eta gainera, hor ere, Ego Euskal Herrian historiak konfliktiboa izan delarik Madrilerekin, Ipar Euskal Herrian aderantziz da Euskaldunek borrokatu dute Frantziaren alde, hainbat aldiz beren historia laburrean. Eta horrek, sustraitu du Ipar Euskal Herrian nazio ikuspegi bikoitza, bata Euskalduna, azkarra, baina aberritiki gisa kontsideratzen dutena, ni Euskalduna naiz, baina Euskaltasun hori, nazio ikuspegi hori, edo aberritipi ikuspegi hori, beti kokatua izan da aberri handi baten testu inguru horoko herrian. Jai baitu Euskalduna naiz, baina Euskaldun izaitearekin batera parte hartzen dut nazio frantses baten barruan. Eta ikuspegi bikoitzuri badago oraindik Ipar Euskal Herrian, eta biztan dena testu inguru hortan, biziki zaila da abertzaletasun ikuspegi bat sustraitzeko. Orduan testu inguru hori, en ustez, ohoitarazi behar zen. Eta hemen, nire bi argazki horiek hori karikaturizatu nahi dute, alde batetik futbolari begiraturik adibidez, hemen Euskal selekzio baten aldarrikapena azkarra da, eta badakit Euskal jokalari batzuari direla Laroja selekzioan, ados, baina nala ere sendimendu hori azkarra da, estatu frantsesean, Elizara zu bezalako bat, Euskalduna da bai, baina lehena zen frantses ere serkia kantatzeko futbol zailaietan, badu nazio frantses handi baten sendimendua, untsa sustraitua bere baitan. Bestalde, Ipar Euskal Herria bere erakargarritasun ondorio txarrak baditu ere. Lurralde erakargarria da, bada itxasbazterrean da, Espainia eta Frantzia estatuen arteko muganda, aktibitate zerbitzu guztiak kokatzen dira toki hortan justuki muga zeharkatzeko tokia baita, eta horren ondorioz lurra etxe bizitza enpleguen mundua oso tinkatua da. Presioa garestia da, hartzen badugu Miarritze hemen nire argazkian bezala, edo Getari hemen treina pasatzen den erritikia, edo nin bizina izen tokia, doni banelu itzune, kusten duzuelarik presioa ina, Donostiaren einekoak dira, 10.000 euro metro kajatua guti gora bera, eta lujalde horietan, kanpoko jende askok bilatzen ditu bere udako etxeak. Eta beraz, etxe bizitzak eskaz dira, badira olako erronka sozioekonomiko oso pizuak. Eta olako erronkak badirelaik ere, mugimendu abertzaleak badu, ezin du bakarrik kontemplatu nazio problematika, baizik eta lurralde kompleksu baten kudeantzarako proiektu politiko orokor bat. Eta azkenik, testu inguru honetan, haintzinatu nahi sobera, Euskal Herria bat da, bada hegoaldea, bada iparraldea, baina biak asimetrikoak dira. Hegoaldea oso handia da, populazioa oso handia ere, Ipar Euskal Herria ahastipiagoa da. Eta iparraldeak iduridu nianio bat hegoaldearekin konparatuz, eta bere historian eta abertzaletasunaren historian ere, olako efektuak senditu dira azkar iparraldetik. Beti badira txiste batzu iparraldean, hegoaldeko jendeak kontsideratzen duela iparraldea, bakarrik, adibidez, Benito Lertxundiren Mauleko bidean diskaren bitartez, Siberua, mitifikatua, piskat, ipar, beti ereko Euskal Herriko azken indianoak, edo erri urratx, edo luzaz ere BABB saltegi handi ura hor baion handoan, eta hegoaldeko jendeak iparraldea hiru gauza horiekin bakarrik ikusten zuela. Eta politika mailan gauza bera izan da luzaz, mugimendua bertzalea garatu delarik Ipar Euskal Herrian, beti senditu du alako anai edo ajeba txipien kompleksua, hegoaldeko anai edo ajeba handiaren ikuraren itzalpean. Eta hori etzen bakarrik izan gainera sendimendu bat edo ikuspegi bat, baizik eta hainitzetan ere errealitate bat, senditu da hegoaldeko pizua iparraldeko abertzalean gainean. Orduan, ara, iparraldeko abertzaleak elementu guzti horiekin eragin behar dute, testu inguru nahiko zaila da eta horregatik
esplikatzen alda hori kontemplaturik, mugimendu abertzalea berria dela eta nahiko ahula dela hemengo abertzaletasunarekin konparatuz. Baina nala ere ez da dena beltz. Ez da dena beltz, nor gira edo nor dira iparraldeko abertzaleak, ba lehenik, ogoitarazten alda beraz, ejanutan bezala mugimendu biziki gaztea dela. Ego Euskal Herrian, hartzen badira abertzaletasunaren sustraiak, ba, itzultzen gira, emeratzigaren menderat bederen, Euskal Herri Jeltzalearen sortzea, mira, sortzeuntal aurrogoita ama bosta, beraz, mugimendu zaharra da, denbora ukanduena garatzeko eta heldutasunera teltzeko. Ipar Euskal Herrian, begiratzen baduzue ezkerreko argazkia, ikusiko duzue, enbata lehen mugimendu abertzalearen sortzaileak. Eta hor gira, mila bederatzireun, eta irurogoita bostan. Janei baitu argazkian ikusten dituzuen jende horiek, oraindik bizi direla, eta gaurko abertzaleak, izan daitezkeenak beren ilobak, nonbait, ba elgarrekin ari dira, horiekin, sortzaileekin, alderdi berean, mugimendu berean. Baditugu sortzaileak eta gaurko militanteak elgarrekin oraindik. Orduan mugimendu biziki berria da, eta denbora eman du hasteko. Orduan, ez naiz luzatuko sobera hortan, baina hala ere jende guztiak hemen ez badu ongi ezagutzen iparraldeko mugimendu abertzalea, ba, hemen ezagir dut eskema tipi bat eta labur bilduko dizuet hala ere. Ikusten duzuen bezala, 1895 iparraldean ez da deus gertatzen, goitatu behar da, antzu mende bat berantago, enbata sortzen delarik, 1903-an. Orduan bitartean, Eusko Alderdi Jeltzalea bazen egoaldean, iparraldean etzen deuse. Eusko Alderdi Jeltzalea sortu da Ipar Euskal Herrian, 1906-an, PNB, Parti Nazionalista Bazk, eta oraindik badago. Eusko Alderdi Jeltzalea zatitu zena, beraz, Eusko Alderdi Jeltzaletik 1980garren hamarkadaren erdian, sortu zen garai berean Ipar Euskal Herrian. Orduan, iduridu paradoxo bat, baina aipatzen delarik badirela beste hainbat alderdi Ipar Euskal Herrian, ba, Eusko Elkartasuna da lehen alderdi nazionala, gaur egun bizi dena hasteko, izan zen EAS, izan ziren beste entsegu batzu, baina gaur egun bizi diren alderdian artean EA da lehena nazionala. Sortu zen, 1906-an iparaldean. Eta hortik aparte, beraz, enbatatik heldu dira beste adar guziak. Orduan, enbata sortu zen 1903-an, eta gero beste alderdi tipi bat sortu zen enbatatik Euskal Batasuna, hemen ikusten duzuena erdian EB. Orduan, 1980garren hamarkadaren erdian, Euskal Batasunak zuen nolazbait enbataren ortodoksiaren segida markatzen, bere gain hartzen. Baina, Ipar Euskal Herrian, Ego Euskal Herrian bezala, hainbat zatiketa egon ziren, eta hori aspalditik. Enbatatik atera zen adibidez, lehen zatiketa bat ikarekin, iparretarrak, 1903-an, eta hori importantia da, ez baita bakarrik mugimendu armatu baten sortzea, baizik eta ere ezkerrean, ezkerragoan kokatzen zen alderdi baten sortzea. Orduan, enbatarekin eta Euskal Batasunarekin badugu sozialdemokrazia aski klasiko baten alderdi bat, eta iparretarrakekin eta iparretarrakek sortuko duen alderdiarekin, EMA, ezker mugimendua bertzalea, badugu ezkerragoan kokatzen den alderdi politiko bat, ezkertiara eta adar militar batekin. Hori geroago aipatuko dugu berriz. Eta azkenik, 1980garren hamarkadan ere, beste tendentzia bat sortzen da, patxa, eta hor kokatzen gira, oino ezkerragoan, baina aski heterodoxoa da mugimendu hori, bada pixkat ezker abertzaletik, ezker muturritik, pixkat libertarismotik ere mugimendu alternatiboa osatzen duten elementu guztiak, feminismoa, antimilitarismoa, ekologia, eta hori dena. Orduan aski heterodoxoa da, baina kokatzen da 1980garren hamarkadan azkarki, eta sortuko du mugimendu horrek alderdi politiko tipi bat, ejan genezake, herriaren alde, eta 1980garren hamarkadaren erdian, hiru tendentzia horiek, EB, EMA eta ATSA, bateratzen dira abertzalen batasuna alderdian. Abertzalen batasuna alderdiarekin lehen aldiko Ipar Euskal Herrian badugu alderdi bakar bat, ezker abertzaleko militante guztiak bateratzen dituen alderdi bat. Baina biztan dena ez du luzaz irauten, eta zatitzen da abertzalen batasuna bitan,
2001 Lizarra Garazikoa akordioaren porrotaren ondotik, batasuna sortzen da Euskal Herri osoan, baina Ipar Euskal Herrian ABko militante gehienek pentsatzen dute, iparaldeak badituela berezitasun sobera alderdi politiko bakar batek kudeatuak izaiteko. Orduan, gehienek deliberatzen dute ABek segitu behar duela, eta ABek segitzen du orain arte. Eta 2011an, egin nahi betu duela bost urte, AB sortu eta EA bateratzen dira alderdi berri batean Euskal Herria bai gaur egun ezagutzen duzuena. Odan gaur egungo panorama politikoan, ba, bi alderdi abertzale badira Ipar Euskal Herrian, bata zentro eskuinekoa Eusko Alderdi Jeltzalea, baina nahiko txikia dena Ipar Euskal Herrian bereziki autu bat egin baitu beti eskuinarekin, eskuin frantsesarekin joaitera. Herriko udaletxe guztietan eskuinarekin da, ez dute bizi propio handirik. Orduan gehien agertzen den alderdi abertzalea Euskal Herria bai da, eta ura da gehien agertzen panorama politikoan eta arrakasta politiko handienarekin. Orduan, ara, abertzaleak horiek dira, eta gaur egungo beren erronkak, loreak aipatzen zuen ostion, bazela gaur egun eztabaida pilpilian den eztabaida bat, borroka instituzionala, justuki aspalditik eskatzen zen aldarrikapen bat gauzatu baita, eta oino zuzenduko dut oraintxe berehala, ez da baita ezpada gauzatu. Astapenetik, iraultza frantsesetik, eskatzen zen eskakizuna Euskal Departamendu bat zen. Hori beti ukatua izan da, ez da sekulan eman. Gero hori lortuko etzela ikusirik, abertzaleak eta gero ahal bezain bat jende Ipar Euskal Herrian, bateratu ziren beste aldarrikapen baten inguruan, lujalde beste egitura bat ez dena ere lortu, lujalde elkargo ofizial bat, hori ere etzen lortu. Eta estatuak azkenean pentsatu du, bon, ezin dugu utzi Ipar Euskal Herria horra, dezentralizazioa azkartzen delarik, orduan proposatuko dugu lujalde elkargo baten sortzea, proposatuko dugu bozketa bat egitea jakiteko Ipar Euskal Herriko autetxiek zer uste duten aldarrikapen horrekin, eta azkenean gehiengo zabal batek errandu baietz, eta horregatik sortuko da, helduden urtean ofizialki, Euskal Herri elkargoa. Baina Euskal Herri elkargoa, beraz, ukazio baten fruitua da, eta ez baitezpada egiazko garaipen bat. Hori konduan hartu behar da, zeren eta etorkizunari begira, beste erronkak finkatu, asmatu beharko direlarik, hori kasu egin beharko da, zer aldarrikatu orain, autonomia, independentzia, amets bat litzatekena Ipar Euskal Herrian ikusirik populazioaren konsientizazio maila, erran genezake, edo beste tarteko aldarrikapen batzu. Orduan, hasteko gaur egun Ipar Euskal Herrian pilpilean duguna eztabaida, hau da, instituzioaren sortzea. Bestea, justu beherean, hizkuntzarena, hor ere porrot baten kronika da aldarrikapen hori, aspalditik eskatzen da estatutu ofizial bat edo koofiziala Euskararen zat, etengabe ukatua izan da, estatu frantsesak izenpetu du eurosarta, baina bakarrik artikulu batzu, eta ez du sekulan berretxi Frantziako Asamblada Nazionalean, eta ondorioz Euskarak ez du babes ofizialik Ipar Euskal Herrian, eta ondorioak oso larriak dira, Euskarak enkatxarrean da. Orduan bai, biztan dena, joan eta jende gehiagok aurrak ezartzen ditu ikastoletan edo sare elebidunetan, baina hainbat eta hainbat iztun zahar hiltzen dira, edo hainbat eta hainbat jende kanpotik heldu da, nun eta Euskara edo Euskal Nortasun hori itotzen ahal baita frango, ez bada hori kasu egiten. Gero, bon, alainan ezagutzen dira, hemen Euskal Herrian ezagutzen diren erronka berdinak Euskal Gatazkaren konponbideari begira, Frantzia alde hortaik ez da Espainia baino aintzinatuagoa edo idekiagoa, badira biztan dena preso politikoen gaia oraindik, Euskal Herri fusiatuak oraindik arazo hori konpondu gabea, eta hemen ere ez da baidak pizten dira iparaldean etorkizunari begira, hemen iparaldean bezala, askatasunaren bidean bezalako mugimendu bat sortu da, eta sortu alderdiaren barnean
eztabaida berdinak ezagutzen dira Ipar Euskal Herrian. Orduan alde hortaik ez dut garatuko, puntu horiek amankomunean baitira hemengo egoerarekin konparatuz. Baina Ipar Euskal Herrian bada beste erronka bat ere mugimendu abertzalea bidibigira, eta hau da erronka sozioekonomikoak. Abertzaleak oberenak ote direa herriak kudeatzeko. Ipar Euskal Herrian ikusirik nolatko testu inguru sozioekonomikoa badugun, ezin da pentsatu abertzaleak gelditu behar direla duela, ale, ama bost urte bezala, erranez bakarrik guk Euskara presoak etxerat eta independentzia. Ipar Euskal Herriko jendarteak bozkatzen du bakarrik 15% abertzale, baina gehienek bozkatzen du eskuin frantsesa edo alderdi sozialista. Orduan beste diskurtso bat asko osoagoa behar diegu eskaini, nahi badugu beren konfientza eskuratu. Eta hori horrek suposatzen du proiektu politiko orokor bat, eta ez dena baita ezpada erresa osatzeko. Erakutsi dizuet mugimendua bertzalean, ikuspegia bertzaleak edo Euskal Herriari buruzko atxikimenduak bateratzen dituela militante guztiak. Baina jende guzti horiek, abertzale guzti horiek, ez dira denak ezkertiarrak, ez dira denak ezkertiarraren ikuspegi berdinarekin, batzu ezkermuturrekoak dira, beste batzu soziodemokratak, beste batzu ajaszentristak, eta orduan proiektu politiko serios bat osatzeko olako mundu zabal batekin, erronka importante bat da etorkizunari begira. Eta ikusten duzuen bezala, hainbat erronka badera, etxe bizitzatik asiz, garraioetara pasatuz eta garapen ekonomikora. Eta azkenik, denbora aurrera abian baita, nahi nuen bukatu iparaldeko abertzaleak nola doazen. Norat doazen ikusi dugun, dugu bazirela erronka importante batzu, baina mugimendu abertzalea gaur egun agertzen da erronka organizatibo batzuekin. Lehenik, argi da Ipar Euskal Herrian, eta hori aspalditik ere, mugimendu abertzaleak badirela mundu jendarte osoan. Erran dizuet, nik adibidez, ni militante politiko bat naiz, bai, nire lana da argitaletxe batean, gero zinegotzi naiz herriko etxe batean, udaletxe batean doni ban eluitzunen, gero baditut beste kasketa batzu ere kulturalak, eta iparaldean militante gehienak ni bezalakoak dira. Hemen egoera Euskal Herrian jende hainitz bada pixkat aktivitate militanteak segmentatzeko. Ni politikan naiz, ni kulturan, ni ekonomian. Iparaldean militante guztiak baituzte kasketa hainitz. Orduan hori biziki untsa da, jende guztia agertzen baita denetan, denek elgar ezagutzen dute, baina bada ala ere muga bat hortan eta hau da indarren dispertsioa. Orduan, hemen bauzua adibidez argazki bat, demokrazia Euskal Herriaren zat mugimenduarena. Badira olako mugimendu batzu, adibidez gaur egun bizi mugimendua, mugimendu ekologista bat, baina abertzali batzuek sortu zuten mugimendu bat. Eta argi da, olako mugimendu batzu biziki aktiboak sortzen direlaik, militanteek indarra, beren indar osoa emaiten dutela dinamika horietan, eta dinamika hori ez dela eskaintzen mugimendu politiko klasikoan. Berdin da sindikalgintzan, horre, bada lab Ipar Euskal Herrian, badira beste sindikatu batzu eta abertzaleak badira ez bakarrik laben baizik eta zerreten edo zehefdeten, eta horre indarrak sakabanatzen dira. Eta orduan, bada hor erronka importante bat, abertzaleak denetan dira, entzunak dira denetan, mundu guztietan, baina zaila dute indar horiek biltzeko, efikazitate handiago batekin, eta zaila dute ere kapitalizatzea politikoki. Zeren eta, bai, atxikimendu bat bada, abertzaleak zabaltzen duten mezuarekin, baina hauteskundeetan emeki, mantxo egiten da mugimendu abertzalea, eta arrakasta horiek ez dira ere bat ere orekatuak. Iparaldeko barnekaldean, abian barnekalderat abian balin bada, adibidez Baigorrirat, Donibane Garazirat edo, han ikusiko dugu mugimendua bertzale azkar bat, udaletxeak irabazten kudeatzen dituen mugimendu bat. Baina abian balin bagara zonalde urbanizatuagoetan, adibidez Baionan, Angelun, Miarritzen, hor abertzaleak oso ahulak dira, eta hor dira gune estrategikoak. Hor bada egiazko erronka bat kapitalizatzea politikoki mugimenduak duen egiazko pisu soziala. Gero, pentsatzen dut
agertzen dela ere nunbait iparraldean, pentsatzen dut egualdean bezala, ahakasta baten ondorio txar bat ere, militantismoaren ahulezia. Begira dezagun adibidez ikastolatik ateratzen diren aurrak, duela urte zenbait ikastolak sortzen zirelaik eta arriskuan, bizirauteko arriskuan zirelaik, aur guziak atxemaiten ziren manifestazioetan, mobilizazioetan, eta ikastolatik ateratzen ziren aurrak, gero ikusten ziren gazte mugimenduetan, edo gaur egun alderdi politiko batean, militanteak ziren. Baina, azken urte hauetan, azken belaunaldi, aur belaunaldi horiek, ikastolatik pasatu diren horiek, ez dute sekulan, orain, lehen belaunaldia da, ez duena, ikastola baten alde borrokatu behar izan. Eta ateratzen dira, kontzientzia hori ukan gabe, eta ez ditugu gehiago atxemaiten mundu militantean. Edo erraiten dutela, ba, behan zu, ez zira militante, nun zira hor, zer egiten duzu. Ta erraiten dute, egiten ditut nire lan itzuli Euskal Herria Zuzenean festivalean, eta ara, lau horren ostatuan garagarnuak zerbitzatzen, eta egin dut nire partea. Ene ustez, hor bada egiazko militantziaren krisia bat, egiazko erronka bat dena mugimendu abertzalearen zati pagaldean, bere egiazko indaja baitzen duela aspaldi, beste alderdi politiko klasikoekin, frantsesekin bereziki, konparatuz. Beste gauza bat ere, eta hor da erdiko argazkia, ikusi behar da mugimendu abertzaleak zer erraiteko duen jendarteari. Aipatu dut ostion behar zela proiektu politiko oso bat landu, baina praxis politikoan ere, pentsatzen dut ideia hori ez dela aski sustraitua, eta alde batetik, iparaldeko jendarte osoari iduritzen zaiola abertzaleak bakarrik Euskal Herriari begira, Euskal Herriari buruz ari direla. Baina iduritzen zaut ere abertzaleak justuki ez dutela indar aski egiten erakusteko ez dela ala. Eta badutela edo nahi dutela proiektu orokor bat osatu lurralde hori eskaintzeko. Eta hor, gazte mugimenduan uste dut badela hori egiazko erronka bat, ikusten delarik adibidez heldu den astean edo bi asteren buruan uztailaren 14a izanen dela, beraz frantses estatuko besta ofizial bat, importanteenetarik bat, eta karria horretara eginen dute manifestazio bat, ez guk Euskal Herria, eta biziki ongi da, baina mugimendu hori sortu denetik, bitxi bada bitxi, baina ez ditut sekulan ikusi gazte horiek adibidez gazteriari zinez, beste gazteei mintzatzen, eta mintzatzen beren, ez dakit, lehen enplegu egoeraz, edo beren ikasketetaz, edo gazteen hainbat problematiketaz, gazteen etxe bizitzaz adibidez, beti ari dira errepresioaren kontra, ongi, guk Euskal Herria, ongi, baina iparaldeko gazteria ez da bat ere horretan. Estralurtiak gisa agertzen zaizkie beste gazteei. Odan uste dut badela hor egiazko erronka bat ere. Eta azken erronka bat, eta hor ezagri dizuet Michel Labeguri argazkitan, untxalaz ez duzue ezagutzen, edo bai ezagutzen duzue, seguraski ezagutzen baituzue bere kantu famatuenetarik bat, Gugira Euskadiko gazteri behia, berak sortu zuen, berak kantatu zuen, baina politika gizon bat zen ere, bilakatu zena deputatu bat, deputatu abertzale bat ere, enbata mugimenduak sustengatua, eta gero gizon hori botererat arribatu zelarik, urrundu zen abertzaletasunetik, pixkanaka, eta enbatak berak salatu behar zuen, eganez, baina guk egin zaitugu deputatu, guri esker, gure kampainari esker, gure indar militanteari esker bilakatu zira zarena, eta Euskal Herria ari zira ahantzten. Eta gaur egun Ipar Euskal Herrian, bada arrisku hori oraindik. Beti laket dugu, laket. Gustatzen zaigu, pentsatzea, ez garela besteak bezalakoak, eta guk, Euskal Herria, helburu eta nahi dena, boterean izanen garela, beti egonen garela militante desmartxa kolektibo batean. Baina Ipar aldean, orain, gure ahakasta elektoralei esker, joano eta autetxik gehiago baditugu. Autetxi abertzale asko bada orain Ipar Euskal Herrian, eta hasten da ikusten alako notabilismo zerbait, jende horiek hasten direnak beren karguak atxikitzeko, beste motako alientzia bat zuzortzen, Euskal Herria baik adibidez, finkaturiko obespenak arbuiatuz, eta orduan olako fenomenoak egiazko arriskuak dira, hasten ari den mugimendu politiko batentzat. Orduan, hori dena erakusteko
mugimendu abertzalea Ipar Euskal Herrian osagarri honean dela, ari dela garatzen, pixkanaka, ez askifite, segur aski, baina ari dela garatzen, nera betasunetik atera dela, baina oraindik heldu gazte bat dela, eta hortik konsideratu behar du oraindik aski auskoja izan daitekela. Baina, pentsatzen dut, ala ere erran ditugun gauza guzti horiekin, esperantza handia izaiten aldela ere militante ikuspegi batetik. Ara, pentsatzen dut hortan gelituko naizela, balin badituzue galdera, ohar edo kritika batzu, eta saiatuko naiz erantzuten. Bueno, mi esker pillo. Interesgarria, uste dut gauza asko ikasi dugula. Galderarik badago, inork? Bai. Etxe momentu bat. Ba, biak dira, mugimendu homogeno bat sortzeko, biziki importantea da elgar ezagutzea, bizikidetza ukaitea, elgar kurutzatzea, ez dakit, erriko besta batean, mugimendu militante batean, mobilizazio batean, eta hori iparaldean bada. Lurralde txiki bat da, jende guztiak izan dadin zahar edo gazte elgar ezagutzen du, eta justuki, erraiten duzun bezala, militantzia proto-iforme horrekin, hainbat kasketak nahasirik, homogeneitate hori sortzen da, errealki. Eta badira gainera, nola janen dut, badira kabi batzu. Adibidez, Euskal Herria zuzenean festivala sortu zelarik 1986an, helburua hori zen. Bazen moda bat, gara jartan, pasatu dena, pentsatzen dut orain, eta pena da justuki sustraitzeko mezu politikoa, bazen Euskal Jokaren moda, Ipar Euskal Herrian. Kontzertu pila baziren, dantzaldi pila ere, eta gune horietan jendea biltzen zen, baina etzen biharamunik, kontzertu bat aratz batez, eta gero bihastez, etzen gauzan dirik gertatzen. Eta militante batzuei duritu zitzaien, hori pena zela, zeren eta kontzertu horietan, alde batetik, Euskal Jokaren munduko taldeek zabaltzen zuten mezu politiko bat, hori bektore azkar bat zen mezu hori sustraitzeko, kirola eta musika, badakigu zoin bektore interesgarriak diren alde hortatik, eta pentsatu zuten, to ongi litzateke sortzea momentu bat, ez dena bakarrik kontzertu bat baizik eta bi egunez, hiru egunez, lau egunez, jende guzti horren biltzeko gaitasuna zukeena. Eta orduan hortik gintzen Euskal Herria zuzenean festivalaren ideia, eta festival hori lehen urtean jadanik arrakastatsua izan zen, 700 langile ezberdin bildu ziren, orduan astapenean kiskun-kaskun bildu ziren hor lanian hartzeko, baina urte batetik bestera ikusirik ze arrakasta biltzen zen, bukaeran, ez dakitzen bat langile baden gaur egun Euskal Herria zuzenean festivalean, baina jende asko biltzen zen, eta lau egunez festival hori bilakatu da formakuntza militante baten gune ikaragarria. Eta gaur egun begiratzen bada aintzina mugimendua, begiratzen bada lab sindikatua, begiratzen bada mugimendu antirepresiboa ere, begiratzen balin bada Euskal Herria bai, bere tendentzia guztiekin, salbu behar ba Eusko Alkartasuna. Baina abertzen batasuna eta sortu, segur. Militante guztiak egitura horietan Euskal Herria zuzenean festivaletik pasatu dira. Orduan, badu ere bere, nola ganen dut hori, ambiguitatea, zeren eta berez festival musikal bat da.
eta festival musikal bat, teorian egina da musika entzuteko. Baina hor, Euskal Herria Zuzeanek badu helburu militante argi bat, ez du sekulan gordetu festival horrek bazuela helburu politiko bat ere. Orduan, bai, diozun bezala, militantzia hainitz biltzea pertsona bakar batengan edo talde batean onuragarria da, baina nala ere, nik nahi izan dut ere, aipatu muga bat bezala ere. Zeren eta edo gai gara indar guzti horiek federatzeko eta bide bererat eramaiteko, eta momentukotz ari gara lortzen, edo batzutan ba, indar galtze simple bat da. Adibide bat hartuko dut, ostion aipatu dut bizi elkartea, ez dakit ezagutzen duzuen bizi elkartea, pixkat demo mugimendutik heldu dira, demokrazia Euskal Herriaren zat mugimendua bukatu zelarik, ba, militante horiek pentsatu zuten, ba, egoiten gara geldirik, edo abian gara beste egitura batzuetara, politikoak edo saiatzen gara beste zerbait sortzen. Eta gobetatu zuten eta pentsatu zuten gaur egungo erronka importanteenetarik bat da ingurumena. Eta ongi litzateke beraz Ipar Euskal Herrian sortzea olako talde bat, hor ere, bortizkeriarik gabeko ekintza batzu, eramaiten dituenak ahloortan, gogo eta politiko sakonak eramaiteko ere ahloortan, eta sortu dute beraz, elkarte hori bizi. Baina, astapenetan, helburua zen ala ere, elkarte hortaik egitea nolabaiteko sartze bat, ate bat, mugimendu abertzalerat ere, helburu hori bazen. Baina ageri da gaur egun, ez dela ahas lortzen. Bizin hainbat jende federatzen dira, bada jende asko, ahakastatzua da mugimendu hori, baina jende guzti horiak hasten dira pixkat behar ba konsientizatzen hainbat gauzetaz, adibidez hasten dira Euskara ikasten edo, baina ahas guti, nahiz eta batzutan uzten duten bizi, ahas guti abian dira gero mugimendu abertzalerat. Eta nonbait dinamika hori galdua da astapeneko helburuari begira. Orduan, ez dut ezan nahi ere, ahas ez koja denik, gainera mugimendu biziki behia da, badu bakarrik bost urte edo sei urteko existentzia, hori ikusi behar da, denbora luzean zer emaiten duen. Baina, dispertzio hori nunbait bada ere, ezin da ukatu. Baina, horreka egiten balin bada, pentsatzen dut ahazoin duzula, onuragarria da. Aipatu duzu gazteen apatia edo nihilismo horiek edo zea, abertzaletasunarekiko harremana hortan. Ze punturaino aintzat hartu behar da, apatia horretan daukan, ikusi behar den, daukan ongi bizitzia. Erraino, menpekotasunarekiko violentzia simbolikoi ikusten ez dena, horrekiko kontzientzia ezetasun edo falta edo, bueno, ez dakit, haulezia edo ez dakit nola erran, ez? Horrein dute, gazteriak ez baldin badu ikusten beharrezkoa abertzaliak, ze ongi bizi bai die abertzali gabe, dudik ez, zera, estado frantzesak ematen dio behar ditun guztiak, bai ekonomia aldetik edo esparru sozialian, garraioak, dena delakoan, zertako abertzaletasuna. Orduan, apatia horretan, ze punturaino hori zer ikusi daukan, ez dakit, sentimentu hori. Bai. Galera zaila da, soziologo baten dako galdera bat da, ez historia gile baten dako. Baina saietuko nahi zerantzuten, eta gainera ados nahi zurekin, baina orokortuko nuke ere, egan ez duela bakarrik mugimendu abertzaleak pairatzen apatia hori, baizik eta iritartasuna bere osotasunean, jena baitu jendartean eragiteko gaitasuna edo gogoa. Jende horiek, ez dira implikatzen mugimendu abertzalean, baina ez dira niun ez implikatzen. Ez dira implikatzen beste sindikatu batean, ez dira implikatzen, ez dakit nik, elkarte karitatibo batean, hainitzetan ez dira niun ikusten, eta ikusten dira beren smartphonearekin edo interneten, edo ez dakit nun, mundu globalizatuko elementuak bilakatzen dira eta besterik ez. Orduan,
Bai, arrazoin duzu, erraiten duzulaik, Ipar Euskal Herrian, ongi bizi garela, badira, bada progresia Ipar Euskal Herrian ala ere, baina oroak pentsatzen dut gune babestu batean garela, sozialki, ekonomikoki, eta bai, gazte horiek ez dute baitez bada, kontzientzia aski beren baitan, pentsatzeko engaiatu behar direla, ala ere jendartean eragiteko. Eta Euskal Munduan gauza bera da, astapenean, horregatik aipatzen duen ikastola, astapenean ikastolak etzirelarik ezkunde nazionalarekin kontratupean, etengabe landiegean ziren ikastolak, diruztatu behar ziren, desagertzen alziren, postuak etziren sortzen, ezin ziren pagatu, orduan, hor ziren mobilizazio guztietan gazte horiek, behar baburasoek ekajirik, edo eien baitarik motivatuak, baina hor ziren. Mila bederatzieron eta laurogoita amalauetik kontratupean da ikastola, Sehaska Federazioa, frantxez eskunde nazionalarekin. Orduan, nunbait egiturak eta erakasleak estatuak ordainduak dira. Orain, normalizatuagoa da ikastolen egoera. Horten biztanda, ikastola behi bat sortu behar delarik, beti dirua atseman behar da, deiadarrak egiten dira, erri urratxak antolatzen dira, egia. Baina ez da duela ogoi urte bezala, eta orain ikastolatik ateratzen dira aurrak, ez dira gehiago ateratzen militante. Eta egan ezakeo ino gehiago, ez dakitemen gauza bera den, baina ikastolan berean, ere, klasetik ateratzen direlaik eta atxeden aldiatan, ez da ere euskaraz mintzatzen, ara, kanpoan. Eta ikastolatik kanpo ere, kajikan, ikastolako aurrak ere, ez dakit denak edo ze proporzioan euskaraz ari diren, bada kontzientzia galtze bat. Eta ez da ikusten bakarrik mugimendua bertzalean edo euskal munduan, pentsatzen dut fenomeno orokor bat dela, nik egan ezake Europa osoan ikusten den fenomeno bat dela, eta hemen ere, egualdean, segur, logikoa da, pentsatzen dut. Baina grabea da, egin berean, zeren eta mugimendua bertzalean ikusi dugu bazirela erronka biziki pizuak, borroka instituzionala, bake prozesua, euskararen etorkizuna, arlo ekonomiko-sozialean hainbat erronka ere gure gain hartu behar ditugunak, orduan gazte horiek pentsatzen badute denak konpondua dela, ustez, gaizki gara, baina ez da bakarrik gaztean arazoa ere, helduen, malkoen artean, helduen adinetan ere gauza bera ikusten da, militantzia ez da biziki azkarra, Ipar Euskal Herrian, eta mugimendua bertzalean ere beti buru berdinak ikusten dira egunero, eta puntualki gero zabaltzen da, manifestazioetan jende gehiago ikusten da, baina egiazko militante aktiboenak gutxi dira. Ez duz uste? Ez duz uste? Bai. Eta bada ere, beste gauza bat. Eta justuki, iparaldea eta hegoaldearen arteko hegemonia lotua da ere. Duela urte zenbait, alderdi nazionalik, mugimendu nazionalik etzelarik, Batasuna bezalakoa, hain zuzen ere, Ipar Euskal Herrian, mugimendua diruztatzen zen bakarrik bazkideen kotizazioei esker. Orduan, egoitzak, langileak, do langilea, ezin baitziren bi ordaindu, bazkideek ordaintzen zituzten. Horrek behartzen zuen mugimendua militantzia sustatzera, bestenaz ezin zen deus egin. Baina orain, bada alako funtzionarismo militante bat, egoaldetik heldu dena. Egoaldean, badira zinegotzi asko, estatuak emaiten ditu ere, emaiten du dirua, deputatuak baitira, eta guzti, orduan, bada sosa hemen. Egoaldean, bada sosa, iparaldearekin konparatuz. Eta sosorekin, badira langile asko alderdi politikoetan. Eta fenomeno behi bat bada Ipar Euskal Herrian Batasuna sortu denetik, eta sorturekin ere, iparaldean ere egiturek badituzte liberatu asko. Asko erraiten dutalaik, sortuk gaur egun baditu amabi, Baionan, bakarrik, Abertzen Batasunak bere bazkideekin badu bakarra, eta bitxia da, zeren eta iparaldeko egoera ikusirik zonbat bazkide baden ze pizu politiko dugun, bazken finean sortu Ipar Euskal Herriko alderdi aberatxena da. Eskuin frantsesak ez du hainbeste liberaturik, alderdi sozialistak ere ez, sortuk bere amabi langileekin eta bere egoitza handiarekin alderdi aberatxena da. Odan, hainbat hobe,
Euskal Herria baina, baditugu medio batzu hori esker. Baina bada alde txarra biztan da. Liberatu hainitz badirelaik, lana egiteko eta lan konkretu guzti egiteko, ba, zer dute egiteko militante normalek. Funtzionatzen, egiturak funtzionatzen du militanterik gabe. Orduan bada olako lan jar bat ere, mugimendu bat ez sobera hasten delarik, baina funtzionamenduari ene ustez kasu sobera egiten ez duelarik. Beste bat. Dena dela, joko politiko horretan lehiatzeko nola ikusi behar da indar abertzalen iparraldean? Zera, bere prestigioen maila. Erraino, behar hainako prestigio badauka beste indar estatalistakin edo zentralistakin lehiatzeko. Bai, modu personalian, erraino, banako tasunian, edo kolektibo gisa. Bai, biztan da. Laurogoi garen amarkadan, mugimendua bertzalea marginala zen. Eta nun bai, metzpresatua. Beste eroak dira, hor, oiukatzen dutenak, independentzia nik dakita zer, irri egiten zuten, karrikak okupatzen zituz genituen, eta begiratzen zuten mugimendua bertzalea, hola, baina eguneko bosta egiten duzularik hauteskundeetan, ez zira ne hor. Orain gauzak aldatu dira. Orain, mugimendua bertzaleak badu bere pizua, hauteskundeetan, errandut ere orokorki baduela influentzia handi bat, Euskal Herria modan da gainera, begira, hori pasean modu bazk, hori da, departamentuko turismo bulegoak abiatu duen kampaina bat, komunikazio kampaina bat. Bilakatu, bastakin nola itzultzen alde nolako gauza bat. Modu bazk da, moda zentzu garbian eta beste zentzuan modua. Izan zaitez euskaldun, baina ez euskara ikasiz, baizik eta bilaka zaitez euskaldun, Euskal Herria gozatuz eta Euskal Herria deskubrituz. Eta eginez pixkat euskaldunak bezala, hor, boneta jarri eta biperrak jan eta dantza ikasi. Hori da, beren buruan. Baina hori duela urte zenbait etzen gertatuko ere Euskal Herria antzia zen. Horain, Euskal Herriari buruzko diskurtsoa zabaldua da, eta beste alderdiek estatalistek kasu egin behar dute mugimendua bertzalearen pizu elektorala handitu baita. Ez da handitu aski abertzaleak irabazteko denetan, eta urrundik ere. Aipatu dizkizuet lujalde batzu, adibidez, Baigorri, Garazi, Baxenafarroan gehien bat, Lapurdiego aldean ere, Sara aldean, eta beste tokietan, abertzaleak ez dira kudean zan, ez dira boterean. Baina, beren eguneko 15, ogoiarekin, ogoita bostarekin, badakizue Ipar Euskal Herrian, estatu frantses osoan, hauteskundeak bi itzulitan egiten direla. Ez da proporzionalean egiten, baizik eta semi-proporzional batean, eta bi itzuli daude. Lehen itzulitik ateratzen diren bi indarrak, lehian dira bigarren itzulian eta aliantziak egiten dira. Orduan, irabazteko aliantzak justuki bilatu behar dira. Eta bilatu behar dira, 115, 120, 125 lehen itzulian egin dutenekin, beraz, abertzaleekin. Den aldatzen du horrek. Eskuinak badaki ez duela gauza handirik lortzerik ezker abertzalearekin, Euskal Herria bairekin, baina ezkerraren zat, elderdi sozialistaren zat, adibidez, egiazko erronka bat da. Eta den aldatu du, alientza mailan, baina dena aldatu du aldarrikapenan aldetik ere. Aipatzen dugularik instituzioa, lortu balin bada zerbait, da ere Ipar Euskal Herriko zinegotzi batzu, izan daitezen eskuindar edo ezkertiar, pentsatu dutela, orain, abertzaleak badute pizu gero eta handiagoa, utzi behar ditugu gauza batzu pasatzen, beste naz, oino gehiago garatuko da mugimendu hori. Orduan, olako lorpenak esplikatzen dira, justuki segitzen baitu hasten mugimendu abertzalea Ipar Euskal Herrian. Orduan, aldiz, hortan ere, fenomeno guztietan bezala, badira landiak, esplikatu dizuedan bezala unekin, hasten zarelaik importante bilakatzen, botere erronkak hasten zauzkizu ere agertzen. Eta hori kudeatzeko komplikatua da. Zinegotzi hasten zarelaik bilakatzen, asoant edo kargudun erriko etxe batean, postu hori atxekitzeko, behar dira batzutan sakrifizio batzu egin edo
Orduan hori da mugimendu abertzalearen gorakadaren alde txaja, edo ahiskua, ezan dezagun. Peio, profitatu nahi nuke hemen zaudela gaiarekin zuzenki zer ikusia ez duten bi gauzatxo erraiteko. Zein da iparaldeko jendeek batez ere aipatu dituzun gune euskaldun hoietan eta duten harremana hegoaldeko komunikabideekin, euskarazko komunikabideekin, hori bat, eta bestea, zergatik kostatzen da hainbeste, gune hoietan, euskara batua aitzinatzea? Gauzatxo, egan duzu? Orduan, bi galdera badira, bo komunikabideetaz, uste dut abertzaleak orokorki atxikiak direla euskarazko komunikabidei. Pentsatzen dut berria, argia eta holako eta euskal irratiak ere ipar euskal herriko euskal irratiak baliatuak direla irregularki eta hortan ez dut uste arazo handirik badenik. Gero biztan da kultura politikoen arabera autruak egiten dira. Orduan, segur sortuko militanteek irakurriko dutela behia eta baita gara. Eusko alderdiko militante bat guti dira, baina haiek ez dute hori baliatuko. Hortan ez dut uste arazo handirik badenik. Baina aldiz, bada muga bat, komunikabide horiek ez dira bat ere edatuak jendarte horoko gehan. Pentsatzen dut egiten baduzu sondeo bat Baionako karriketan aipatuz ezagutzen duzu behia, edo ezagutzen duzu Euskadi Irratia edo nik dakitaz edo gara, edo argia. Neork ez du ezagutuko, hori segur. Euskara alde hortaik kenka bizikitzarean da ipar Euskal Herrian. Gero eta gero badira ere ipar Euskal Herrian berean, medio batzu propioak, orduan adibidez erria astekaria osoki euskaraz da, eta bahanek aldean izi erri irakurria da. 3000 arpidedun dira, uste dut, bakarrik ipar euskal errian, alimalia da, lokalde ekipi horrentzat. Baina ez dituzte, erria ez dute abertzaleak bakarrik irakurtzen, baizik eta jende normalak aspaldiko kaseta bat baita. Eta irulegiko irratia bahanek aldean, ustez, egun eropiztua da. Etxe guztietan, baserri guztietan, goizean, goizeko seietan edo irratia pizten da, irulegiko irratia, eta entzuten da egun osoan hola pizturik. Baina kasu, uste dut orain, Franz Bleu Pei Basko irrati frantzesak gaina hartu diola barnek aldean ere. Eta gero bigarren galdera, antzidut zer zen. Euskara batuarena. Euskara batuarena. Euskara batua, mugimendu militantean zabaldua da. Ez da bat ere problemarik, hor, Euskara batua, gitzaguzi zerakatzia da ikastoletan, eta aekatik pasatzen delarik ere Euskara batua erakusten da. Ordoan, alde hortaik belaunaldi behiek, guziek, jakinen dute batua, eta onartzen dute batua. Batuaren arazoa pausatzen da gehiago, aintzineko belaunaldietan ene ustez, denak atxikiak baitira ipakaldeko euskalkiei. Eta bereziki Siberuan eta Baxena Faroan. Lapurdi noino, lapurtaja antzia da. Salbu urruña, xara, azkaine zonalde horretan, segitzen dute hola, baina horre ez zaharenek erabiltzen lapurtaja, baina gehienetan lapurdina batuera erabiltzen da. Baxena Faroan atxikia dira beren euskalkiari, eta Siberuan noino gehiago. Nun eta gai eskoletan, eta ez gau eskoletan, Siberuan, ez dute batuera irakusten, baizik eta siburotaja. Eta, nik ongi izagutzen dut egoera hori elkarren, adibidez, liburu bat plazaratzen delarik eta nahi delarik argitaratu bi hizkuntzetan, euskaraz eta frantsesez, siberuana eskatzen balin bada diru laguntza bat, adibidez, siberuari buruz baita liburua, nik dakita zer, jaiten dute ezetz, euskara batua baita eta ez, siburotaja. Orduan, badira holako egoerak egia. Gero ez dakit, ez dut uste langiak bat denik hori. Hori gelditzen baita gehienetan ahozko komunikazioan.
idatzizko komunikazioan, salbu siberuan, hor ere, berdin, baina idatzizko komunikazioan batuera zabaldua da. Jendeak barneratu du, eta nik hola pentsatzen dut ere, euskalkiak ez direla abandonatu behar, hauzko komunikazioan, gainera berastasun kultural bat da, atxikitzea euskalkiak ez dira, galdu behar. Baina idazten delarik, erabili behar dela euskara batua, eta hori orokortua da. Pentsatzen dut. Beste galderan bat, Monika, azkena ingo dizut, datorren urtean, urtarrilean edo abian jarriko den egitura ofizial berri hori, bai, naiz eta ez izan Euskal Departamentua edo, bai, zer ekarriko du, zer esperantza dago horretan, abertzaletasunarekin harremanean, abertzaletasunak garatzeko tresna bat izan liteke, edo nola ikusten duzu? Orduan, kontrobertsatua da sortze hori, zeren eta ororen buru ez da egiazko euskal instituzio bat, baizik eta erri elkargo bat. Egan nahi baitu, erri bakotsak Ipar Euskal Herrian, hemen bezala, erri bakotsak eskumen batzu kudeatzen ditu, eta instituzio berri horrekin, erri bakotsak zituen eskumenak bateratzen ditu erri elkargo batean, baina eskumenak ez dira zabaltzen, dira lehen erriek erri bakotsak zituen eskumenak. Orduan alde hortaik, kudeantza pasatzen da gune zentralizatuago baterat, baina ez da eskumen edo askatasun gehiago lortzen horrekin. Ez da euskararen aldetik, ez da, ez dakit nik mugaz gaindiko ahemanen aldetik, ez da gauzan dirik hortan aldatzen. Bon. Baina, eta gainera, aipatu duzun bezala, departamentuaren ukazio baten ondotik elduden gauza bat da, sasi instituzio bat da nahi bozu. Dezentralizazioko tresna bat da, estatu frantsesaren mailan. Baina nala ere, ez da operazio neutro bat bat ere. Zeren eta lortu den gauza importanteena, lujaldetasuna da. Lehen aldikotz, Ipar Euskal Herriko lujaldetasuna aintzat hartzen da, oinarritzeko sasi instituzio hori. Eta barnean, badakar bai etorkizunari buruzko perspektiba batzu, zeren eta erri elkargo baten izaeran, baita eskumenen balizko aldaketa. Hartzen aldira eskumen berri batzu, irabazten aldira. Eta hortik ere, subjektu politiko propio bat izanki, bilakatzen ahalko litzateke beste zerbait etorkizunara, barnean jendartearen masa kritikoak hori eskatuko balu. Momentuz, ez dakit. Duela hilabete batzu eranen nizuke, Ipar Euskal Herriko jendeak eskatzen du departamentu bat, beraz, hori baino gehiago. Orain hori lortuz geroz, zer eskatzen du jendeak, ez dakit. Berba nahi du horrekin hor konpon eta besterik ez. Abertzaleak bai eskatuko dugu zerbait gehiago. Baina hori lortzeko jadanik, aliatu berri batzu eta ez ustekoak bildu ziren. Nork pentsa zezaken duela 20 urte, duela 10 urte ere, Miarritzeko hautetxi batzu Max Brisson bezala republikean delakoa, beraz, eskuin frantsesa, edo deputatu sozialista batzu, hor izanen zirela, abertzaleekin batean, kalean, olako instituzio batean algarrikatzeko. Ne horkez, ahun kontra ziren, pentsatzen zuten, abertzalei egindako pari bat zela, edo izanen zela. Orain, hor ukan ditugu bataia horretan, orduan etorkizunean, ez dakit nun izango diren jende guzti horiek. Eta gero, bada gauza bat ere importantea, lujaldeak sortzen du nortasuna, nortasun zerbait, atxikimendu bat. Eta orain arte Euskal Herririk etzen, adierazpide geografiko bat zen, Euskal Herrira tabian naiz, baina departamentuaren zati bat zen, estatu frantsesaren, hemen sokotipi hortan beherean, baina etzen besterik, etzen instituziorik. Orain bada bederen zerbait, eta zerbait horrek sortzen du nortasun bat, ni hemen goa naiz. Nungoa zara, Euskal Herriko elkargokoa ez instituzioa beraz, bera, baina tokiak badu izan bat. Eta izena duen zerbait, bada. Orduan, hori interesgarria da etorkizunare begira. Baina abertzaletasunari begira, momentokotz trampa bat da, baina trampa bat, zepo bat, erri elkargo bat da, eta erri elkargoko autetxiak, zinegotziak, erri bakoitzak izendatuko ditu. Ez dira izendatuak hauteskunde orokor baten bitartez, eta beraz, mugimendu abertzaleak, ez du bere zerrenda adibidez aurkezten ahalko hor jarduteko. Baizik eta erri bakoitzak hauzapezak du hautatuko, nor joanen den erriaren ordezkatzerat.
Eta gehienetan, biztan da, oposiziotik ez da nehor izanen, beraz abertzale arras guti izanen dira, astapen batean, olako egitura batean. Guti-guti. Guri eskerrein batean lorturiko instituzio hortan ez gara izanen. Baina, pentsa daiteke estatu frantsesean orokorki heldu diren urteetan, eta frantses estatu osoan, olako egituretan izendatzeko moldeak izanen direla zabalduak, ez dakit nola gaiten den hori demokrazia zuzenean izendatuak hauteskundeen bitartez. Eta hor bai, berriz lehian izango gara. Beste galderaren bat? Menutziko dugu orduan? Bale, mila esker peio. Ba, mila esker zuei, egu jiri, egun ikaturik. Eta orain